Kaixo denoi hementxe gaude beste behin belle artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko gaur ekainaren 21 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Etxebarriko Laserlan enpresako beharginak greban daude joan den asteko egunetik. Enpresak 4 soldata zor dizkie beharginei. Langileek eta lab sindikatuko ordezkariek enpresa jabei eskaera zehatza egin diete. Epe laburrean, jarduera eteteko enplegua erregulatzeko espedientea aurkeztea. Egoera konpondu nahi dutela esan dute langileek eta lab sindikatuak. Egoera horretan enpresa jabei zera eskatu diete. Jarduera eteteko enplegua erregulatzeko espedientea aurkezteko. Hala eginez gero, langilek langabeziara joateko aukera edukiko lukete, eta enpresa lehiaketara joango litzateke. Laserlaneko nagusiek proposamena juridikoki aztertuko dutela esan dute. Irtenbide hori posible izango ez balitz, enpresa bezain pronto ixtea proposatzen du labek, langileentzat be hobe izango delako. Bestalde metalgintzan be greba egin dute gaur. Dena dela, egun bateko grebagaz ez dela egoera konponduko esan du lab sindikatuak. Metalgintzako sektoreko beharginei ez, gainontzeko sektoreetako beharginei be Bilbon gaur egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin diete. Gaurko ekimen honetatik nahi duena deitzu da langile guztiai, 21 greba da metalin. Metaleko langile guztiai, deitzen dut hau, bai Busturialdeko eta Lehartibaiko langile guztiai grebara. Horreaz batera, argi dakauera da, ez dela amaitzuko hau egun bateko grebiaz, nahi du bihurtu 21 konfliktutan dan enpresa edo konfliktutan dan sektore guztik 21 eguerdiko 12etan Bilbora juteko manifestazioa. Hor, izateko erantzun zabal bat, metalak irungura hau lidergue, baina beste sektore guztik bebai deitzute edaz manifestazioen parte hartzera. Playa de Hondartzabal ontzi museoa zer egingo denez du erabaki Lekeitioko udalak. Herritar bi ontzia jatetxe bihurtzeko proiektua aurkeztu badute be, oraindik ez dira udalagaz akordiora ailegatu. Printzipioz Playa de Hondartzabal moia kontrara eroan dute proiektua aurkeztu duten herritarrek. Udalak ezer mugitzen ez duela ikusita, ontzia moila kontrara mugitzea erabaki zutela esan zuten ontzia jatetxe bihurtu nahi duten herritarrek. Haien esanetan, udalak itsasontziaren egoera txarra ezkutatu nahi du. Udalarentzat ostera, larria da ontzia baimen barik mugitzea. Izan be, ezelako neurririk hartu aurretik, udalak erabaki bat hartu behar duela azaldu dute udal ordezkariek. Proiektua maigainean dagoela, udalak ondarea herriratzeko eta mantentzeko ahalegin guztiak egingo dituela esan du. Proiektuaren sustatzaileek eurenari eusten jarraituko diotela esan dute. Astelehenetik mutrikuk herribusa dauka. Egitasmoa hainbat herritarren eskaerei erantzunez abiarazi du mutrikuko udalak. Horrela ba herritarrei erraztasunak emana izan zaizki herriko hainbat lekutara heltzeko. Zerbitzu barriarekin pozik eta gustura daudela esan dio jendeak hitzari. Astelehenetik barikura, goizeko 8:00 ordu bat laurden gutxira arteko zerbitzua eskaintzen du mutrikuko herribusak. Ibilbide osoak 40 minutu irauten ditu, eta behin ibilbidea beteta, hurrengo buelta hasteko denbora tartean mijoara joaten da. Prezioari dagokionez, bidaia bakoitzak 50 zentimo balio ditu. Dena dela, udalak 5 euroko eta 10 euroko bonoak ere salgai jarri ditu. Bonoekin herritarrek deskontua edukiko dute, eta bidaia bakoitza merkea ordaintzeko aukera daukate. Aurrera begira, herribusaren geralekuak gehitu aldirela esan du udalak, bien bitartean, zerbitzu berriarekin pozik daudela esan dute herritarrek. Bigarren Marabili Sormen Festivala urriaren 10-etik 13 egingo da Ondarroan. Aitzo Laramaio zinegile ondarrutarraren omenezko jaialdirako ekimenak lotzen hasita daude antolatzaileak. Iazko arrakasta ikusita aurten be ekimenak ilusio berberakaz daudela lotzen esan dute. Aurten be bai, Marabili Festivala abian da barriro be. Urriaren 10-etik 13 egingo da. Sormen jaialdia izanik, herriko sortzaileek kanpokoekin batera euren lanak ezagutzera emoteko aukera
edukiko dabe. Aitzol Aramaio zinegile ondarrutarraren omenezko jaialdiak iaz eduki zuen arrakasta ikusita, aurten beste horrenbesteko oihartzuna lortzea espero du antolakuntzak. Orokorrean, ekimen zehatzik aurreratu ez badute iazko ekitaldirik handienak bere horretan mantenduko dituztela esan dute. Osakidetzak 2 ginekologo kontratatu ditu Leartibai eskualderako. Emakume taldeek herritarrak zoriondu dituzte, zerbitzua bere horretan mantentzea lortu dutelako. Dena dela oraindik egiteko asko dutela nabarmendu dute. Duela hile bi, Osakidetzak murrizketak egin zituen Leartibaiko ginekologia zerbitzuan. Lekeition eta Ondarroan, zerbitzua astean 2 egunetan emotetik egun bakarrera murriztu zuten. Markina Xemeinen ostera, ginekologoa astean behin egotetik 15ean behin egotera pasatu zen. Horren aurrean, eskualdeko emakume taldeek protestak jarri zituzten abian. Orain, Osakidetzak eskualderako ginekologo 2 kontratatu dituela esan du. Beraz, zerbitzua lehen zegoen bezala mantenduko da. Lorpenaren aurrean, emakume taldeek protesta ekimenetan parte hartu duten herritarrak zoriondu dituzte. Dena dela aurrera begira, egiteko asko dagoela esan dute. Domekan San Juan bezpera da, eta urteroko ohiturei jarraitu zuek Leartibai eta Mutrukoko plazak hartuko dituzte. Udako solstizioari ongi etorri egiteko herritarrek eguzkiari gorazarre egingo diote urteko gaurik motzenean. Uzta ona eskatzeko eta uda garaiari ongi etorria emoteko, Leartibai eta Mutrukuko plazek su hartuko dute Domekan. Urtero moduan, San Juan bezperak ohiko domeketako giroa alboratuko du. Beste behin ere, dantzek, akelarrek eta pertsonaia mitologikoek bertoko herriak hartuko dituzte. Zerura begira, eguraldia aldeko edukitzea espero dute bateko eta besteko herritarrek. Asteburuan musika eta jaiak izango dira protagonista. San Juanekin jarraitu Ziortza, Bolibarren eta Aulestin herriko jaiak ospatuko dituzte. Beraz, 2 herrietan asteburua ekimenez beteta dator. Ondarroan aldiz Juantxo Eskalari kontzertu azkeniko du bihar kafe antzokian. Gainontzeko herrietan San Juanek jai giroa ipiniko duten arren, Ziortza, Bolibarren eta Aulestin bestelako giroa izango da nagusi. Izan herriko jaiak ospatuko dituzte herritarrek. Horrela da, asteburuan hainbat ekimen egingo dira. Ziortza, Bolibarren sorgin gauak hartuko du jaietako egun bereziena Domekan. Eta Aulestin, urteroko sardina janak eta nagusien jolasak jendetza batuko dute, bihar eta etzi. Ondarroan bihar, eskalariak eta dekluba taldeen abestiak eskainiko ditu Juantxo Eskalarik kafe antzokian emango duen kontzertuan. Gaurko sausi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko betiko modura zorion agurrei egingo diogu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barrero bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik, asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, bela
belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako